zure. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaurko prentsaurreko honetan prestatuta genuen gaiari heldu aurretik, atzo Madrilen emakume baten erailketa eta bere semearen erailketa horri erreparatzea ezinbestekoa da. Madrilen bizi, baina emakumearen jaioterria Eibar da, eibartarra, eta esan beharra daukagu seme baten ama badela eta bera ere eraila izan dela. Nik honi izen bat edo jarri behar baldin badet edo drama baten aurrean gaudela esango nuke. Gizarteak nolabait behin eta berriz eta etengabean eta bizi duen drama badela. Indarkeria sexistak eta emakumeen kontrako indarkeriak uzten duen emaitza zentzugabe hau drama bada. Nik hori azpimarratu nahi nuke. Beste behin ere esnatzen gara albiste ilun batekin, albiste beltzarekin, eta denok kopeta ilun agertzen gara medioetan. Nik Foru Aldundiaren izenean gure gaitzespen irmoena adieraztea nahi nuke. Eta era berean, gaurko goizean zehar Eibarko udalak egingo duen deialdi horretara gure atxikimendua azaldu, guk ere parte hartuko dugu kontzentrazio horretan, deituak gara denok, uste dut erakunde guztiok parte hartu behar dugula konzentrazio horretan eta nolabait familiari adierazi behar diogu gure elkartasuna, gure sostengua, gure babesa. Aipatu nahi nuke era berean baita ere gogora etortzen zait pasaden azaroaren 25ean eta etxe honek Foru Aldundiak sentsibilizazio kanpaina zabaldu zuen, denok zu izenekoa, eta denok zu horrek adierazi nahi duena da emakume indarkeria jasaten duten emakumeen guztien azalean gaudela, gizarte osoak nolabait edo emakume guzti horien zu nik uste dut indarra baduela eta denok zu egin behar dugula gaurko egun honetan eta izan den gertaeraren horren aurrean aldi berean. Eta hau azalduz sartuko gara gaurko gaiarekin. Prentsaurreko honetan Gunea izeneko ekimena aurkeztuko dizuegu, baina lehenik eta behin eta zer dan Gunea? Gunea emakumeen eta gizonen berdintasunerako organoak parte hartzea eta solaskidetza politikorako sortu eta bultzatu nahi duen espazioa da. Esan beharra daukagu, Gunearen aipamena neurri batean 2015 urtean onartutako foru arauaren esplizituki 8. artikuluan aipatzen da, eta bertan nolabait berdintasun organoari Foru Aldundiaren eta mugimendu feministaren eta emakume elkarte mugimenduaren artean beharreko baldintzak lortzea dagokio, bi aldeen artean nolabait parte hartzea eta solaskidetzarako espazio bat edo sortzeko. Esan Gunea, berez, 2014 urtean eratu zen edo sortu egin zen, baina esan beharra daukagu bere ibilbide labur honetan hasierako edo bere egiturak hasieran sortu zen egitura berak erakutsi ditun gabeziagatik, eta era berean momentu honetan, legealdi honetan, ezarri edo txertatu nahi ditugun elementu osagarri eta berritzaile batzugatik, pentsatu da nolabait Gunea berreratzea, Gunea berreraikitzea eta berrasmatzea. Eta era berean suspertze bidean jartzea Gunea. Ze ikusten dugu gobernantza eredu berri honen aurrean Gunea espazioa benetan tresna importantea izango da, esan dugun bezala solaskidetzarako, solaskidetza politikorako eta parte hartzeko.
Horretarako pentsatu dugu berrasmatze honetan edo berreraikitze honetan esperientzia pilotu baten bitartez edo bide bat egitea, eta esperientzia pilotu hori martxan jarri eta datozen hilabetetan garatuko da. Honen bitartez, antolakuntza eta funtzionamendu marko berri bat eratzea nahi da gunearentzat. Eta gunea espazioak ze ezaugarrik eta izango ditun, azalduko dizkizuet. Alde batetikan egitura juridikorik gabeko espazioa izango da, kontsultarako espazioa izango da, lankidetzan oinarritutako solaskidetza garatzeko. Espazio irekia izango da, eta nolabait emakume guztientzat zuzenduta dagoena. Orain arte emakume elkarteentzat eta baita ere mugimendu feministarentzat soilik edo zuzenduta zegoen, baina gure asmoa da irekiagoa izatea eta Gipuzkoako emakume guztientzat irekita egotea. Beraz, baita ere modu indibidualean ere parte hartzeko aukera izango du. Bestalde, parte hartzeko bi modalitate daude. Orain arte garatu izan da modu presentzialean, utzean, bakarrik modu presentzialean eta parte hartzen zen, baina mendik aurrera baita ere txertatu nahi dugun elementu berritzailea, hauxe da baita ere parte hartze virtualean ere parte hartzeko aukera izatea. Eta horretarako plataforma online bat eratu da, eta plataforma horren bitartez ikusten dugu posible izango dela alde batetikan teknologia berriari esker modu eraginkorrean parte hartzea, eta baita ere emakume belaunaldi berrietako emakumeak ere erakartzea espazio honetara. Plataforma online, aipatuko dut, gero azalduko dut, berdintasuna.gipuzkoa.net orrialde horretan agertuko da, eta ondoren azalduko dut pixka bat ezaugarri garrantzitsuenak zeintzu diran. Deialdi honen helburuak eta bi dira, eta azpimarratu nahi nituzke. Batetik, Gipuzkoako emakume guztiei deialdia egitea espazio honetan eta gogoa baldin badute edo berdintasunaren alde egiteko leku interesgarria ikusten baldin badute, deialdi berezia emakume guztiei eta gonbitea luzatzea espazio honetan parte hartzeko. Eta era berean berdintasuna.gipuzkoa.net orrialde hontan edo sartu eta izena eman ondoren eta parte hartzeko aukera izango duela adieraztea. Eta bigarren helburua, prentsaurreko honetako bigarren helburua izango da, nolabait lehenengo bilkuraren deialdia egitea. Lehenengo bilkurari edo modu presentzialean garatuko dugun bilkura, honi deitu egin diogu espazio bateratua. Hementxe kuadro honetan nolabait laburbilduta azaltzen da prozesua nolako izango dan. Esan dugun bezala, oraindik ere mantenduko direla bilkura presentzialak, bi izango dira, prozesua hasten momentuan lehenengoa izango da, lehenengo saioa, eta lehenengo saio hori datorren maiatzaren 30ean ospatuko dugu. Lehenengo saio honetan, esperientzia pilotuaren aurkezpena egingo dugu, eta bertan aurkeztuko ditugu prozesu honetan, esperientzia pilotu honetan garatuko diren bi gaiak. Lehenengo gaia, foru aldundiak eta proposatuko duen gaia izango da, eta hain zuzen ere, emakumeen kontrako indarkeria eztabaidatzea izango da foru aldundiak egingo duen lehenengo gaiaren proposamena. Bigarren gaia, partaide guztien artean, maiatzaren 30ean, partaidetza prozesu baten bitartez, horretarako aholkulari teknikoak eta izango ditugu gure tartean, prozesu hori eramaten, eta lortuko dugu emakume guztien artean bigarren gaia aukeratzea. Beraz, maiatzaren 30ean, bilkura presentzial honetan aukera izango dugu esperientzia piloto aurkezteaz gain, baita ere bi gaiak eta definituta eta finkatuta gelditzea. Emakumeek eta emakumeak erregistratuta egongo dira eta bakoitzak aukeratuko du zein gaian
parte hartuko duten, edo zein gaietan eta eztabaida horietan eta sartuko diran, eta eztabaida edo lantaldeak, bi lantalde, bi gai horiek eta jorratuko direlarik hurrengo hilabetetan eztabaidatuko dira, hain zuzen ere eremu virtualean, eta baita ere bilkura presentzialak bina izango dira bi gaietan, prozesuaren zehar. Espero da bi gai horien eztabaidak amaitzea urriaren inguruan, eta abendu aldera aukera izango dugu ja horren konklusioak jasotzea. Baina konklusioak lortzeaz gain, lehen esan dugun bezala, esperientzi pilotu honen, prozesu honetan eta izango diren hilabete horietan, gure asmoa da nolabait, balioestea baitare nolabait eredu hau, eta antolakuntza eta funtzionamendu marko berri hori ezarrita gelditzea. Azalduko dugu pixka bat eremu virtualean, ikusten dezunez, parkatu aurreko diapositiban, goiko partean nolabait eremu presentzialari egiten dio aipamen, baina etengabe nolabait plataforma online hori irekita egongo da, edozeinek eta parte hartzeko aukera emanez. Nola aukeratu edo nun aurkitu azkenean plataforma hori, esan beharra daukagu plataforma hau oraindik ere prototipo bada, eta nolabait egokitzen joango da, sortzen diren beharraren heinean, joango da nolabait eraikitzen, ze azkenean ari gara nolabait edo prozesu honetan baita ere berrasmatzen eta espazio hau, espazio honen antolakuntza eta funtzionamendua. Lehen esan dugun bezala berdintasuna gipuzkoa.net orrialdean sartu ondoren, sartzen gara berdintasuneko orrialdean, eta berezi atalean eta egunea plataforma aurkituko dugu. Behin klikatuta, agertze zaigu, nolabait azalpen bat, oraindik ere prozesuan gaudela eta plataformaren eraikitzen gabiltzala, eta izena emateko aukera ematen du, alde batetikan, gunean partaidea direnak eta sartzea besterik ez daukate, baina lehenengo aldia baldin bada izena emateko aukera izango dute hemen, bertan klikatuta eskatzen diren datuak oso sinpleak dira, izen abizena, nortasun agiria, jaiotze data, udalerria, oso dato sentzilloak dira, baina esan beharra daukagu oraindik ere hemen agertzen diren datok edo erregistroa neurri batean partaidetza foru arauak aginduko duen edo erregistratzeko azalpenak edo epigrafeak eta jarriko dira. Momentu honetan baliatzen gara dato gutxi batzukin eta partaidetza foru araua berak eta agintzen ditun datuak sartzeko berregokitzen jungo da dagokion momentuan. Eta gutxi gora bera, hauxe da, azaldu nahi genuena gunea espazio honi buruz. Galderak eta baldin baituzue. Aurreko gunea bere sortu zen intzidentzia politikorako tresna bezala, mugimenduak, mugimendu feministak nolabait bere eskaerak Foru Aldundiari helarazteko. Gune berri honek, Bai. Aurreko gunea sortu zen intzidentzia politikorako tresna bezala, mugimendu feministak Gipuzkoako Foru Aldundian eragiteko aukera izan zezan berdintasun politiketan. Gune berri honek intzidentzia politikorako ze aukera izango du? Berdinak, horrez dago aldaketarik, azkenean eztabaida gunea sortzen da parte hartzeko, solaskidetzarako, baina baita ere ezagutza eraikitzeko. Ez da izango, iritzi trukaketarako balio izango du, baina bere helburu nagusia da ezagutza eraikitzea, ezagutza sortzea eta nolabait eragitea, horrek nolabait konklusiotik eta lortzen diren konklusioak eta nolabait etorriko dira Foru Aldundira bere politiketan eta eragina edukializateko. Hori garbi dago, ze azkenean elkarrekin bide bat egiteko pentsatuta dago gunea espazioa. Baina aukerarik badago erabaki loteslerik ateratzeko hemendik adibidez?
ez dago erabaki loteslerik, baina foru aldundiak hori partaidetza foru arauak berak eta jasota dauka, badakit momentu honetan aldaketa batzuk edo behintzat berrikuntza batzuk eta izango ditula, baina zentzu batean ez da izango loteslea, baina foru aldundia nolabait edo konklusioien aurrean eta bere azalpena eman beharko du. Orain arte foru aldundiaren eta egoitzan egin dira. Laburpen txiki bat edo zer horri buruz izango duzu erderaz mesedez? Parkatu, bai, arrazoi guztia duzu. Bueno, voy a hacer un pequeño resumen. Bueno, antes de iniciar con la rueda de prensa, la que teníamos pensado del tema, transmitir desde luego nuestra total repulsa y nuestra total reprobación al suceso que ha tenido lugar en Madrid, al asesinato, los asesinatos de una mujer y de su hijo. Han tenido lugar en Madrid, pero tenemos constancia que la víctima es de Eibar y que, de alguna manera van a tener lugar, el Ayuntamiento de Eibar va a organizar una concentración hoy mismo en el pueblo de Eibar y nos vamos a sumar a esa concentración todas las instituciones. Tenemos que dar una imagen total de unión de todas las instituciones y de alguna manera transmitir a la familia nuestro apoyo y nuestra ayuda y también todo nuestro apoyo a la familia. Creo que es totalmente necesario. Dicho esto, mencionar, quería de alguna manera transmitir el programa Gunea, qué quiere ser Gunea. Gunea es una acción que se pone en marcha, que ponemos en marcha precisamente porque pretende ser un espacio para la participación y para la interlocución entre la institución y el movimiento feminista y las asociaciones de mujeres. De alguna manera, el espacio Gunea se recoge en la norma foral que fue aprobada en el año 2015, precisamente en su artículo, en el 8º artículo, explícitamente menciona cómo la Dirección de Igualdad tiene que poner los medios necesarios y las condiciones para que se pueda producir o exista un espacio de participación y de interlocución entre la institución y el movimiento feminista y las asociaciones de mujeres. De hecho, Gunea de alguna manera surge o se da a conocer en el año 2014, pero digamos que la estructura con la que echa a andar pues sí que ha tenido lugar una serie de carencias o de deficiencias y al mismo tiempo en esta nueva legislatura lo que hemos visto necesario era incorporar un elemento que considerábamos necesario y porque es también un elemento innovador y de alguna manera responde un poco a la sociedad en la que vivimos, y consiste en la incorporación de las nuevas tecnologías, es decir, incorporar las nuevas tecnologías en los espacios de participación. En este sentido, hemos considerado necesario, y así se ha acordado además también con las participantes de Gunea, que participan 40 asociaciones en este espacio, de poner en marcha una experiencia piloto que a través de un proceso, haciendo un seguimiento al proceso, nos permita de alguna manera poder crear un nuevo modelo de organización y de funcionamiento que sea lo más eficiente posible y a la vez que tenga, un uso a largo plazo. Para ello hemos definido cuáles son las características que de alguna manera van a identificar el espacio Gunea. Por un lado, va a ser un espacio que sin entidad, no va a tener una entidad jurídica. Queremos que sea un espacio abierto, flexible, diverso y de alguna manera que esté basado en la participación colaborativa con la institución. He dicho que es un espacio abierto y precisamente pretendemos llegar a todas las mujeres de Guipúzcoa. Además de la representación
de las asociaciones de mujeres y del movimiento feminista, también queremos hacer un llamamiento a todas las mujeres que pues consideren que pueden aportar algo a las políticas de igualdad entre mujeres y hombres. En cuanto a las modalidades de participación, pues he mencionado que son 2 modalidades de participación, tanto presenciales, que es lo que ha sido habitual hasta ahora, de alguna manera reuniones presenciales, que en esta experiencia piloto van a ser 4, os adelanto, pero también va a ser posible la participación en un espacio virtual y para ello se ha creado una plataforma online en la cual se va a poder, a través de un registro, se va a poder participar en los temas que estén abiertos dentro de la plataforma. Esa plataforma online, deciros que es el link de entrada berdintasuna.gipuzkoa.net y de ahí podemos entrar al espacio Gunea. Tenemos el lugar donde se puede participar Gunea. Tenemos 2 objetivos claros con esta rueda de prensa. Lo que queremos alcanzar son 2 objetivos. Por un lado, hacer un llamamiento a todas las mujeres de Guipúzcoa a que participen, si ven necesario y que tienen algo que aportar en las políticas de igualdad en el nuevo espacio Gunea. Y también transmitir la convocatoria que tenemos ya fijada para el próximo 30 de mayo. Y en esta convocatoria va a tener lugar el primer espacio común. Es un espacio presencial y lo que vamos a hacer en esta reunión va a ser, por un lado, presentar la experiencia piloto, por otro lado, daremos a conocer los 2 temas a debate, las 2 líneas de trabajo que van a tener lugar en los próximos meses, tanto de un modo presencial como virtual, y deciros que de los dos temas, uno de ellos será a propuesta de la Diputación Foral de Guipúzcoa, y precisamente el tema que se va a proponer irá en torno a la violencia contra las mujeres. Contaremos también con una conferencia magistral de la mano de Norma Vázquez, que es experta en violencia sexista, y al mismo tiempo, después de esta conferencia, contaremos también con el apoyo de personas expertas en participación y nos van a ayudar a que entre todas las participantes se pueda elegir el segundo tema de debate que se llevará a debate precisamente, y valga la redundancia, en el proceso de esta experiencia piloto. Prácticamente durante los próximos meses, hasta aproximadamente el mes de octubre, se van a debatir, llevará el proceso de debate y en diciembre esperamos contar con las conclusiones. Además de las conclusiones, el objetivo de esta experiencia piloto es precisamente validar el modelo de organización y de participación y de funcionamiento del nuevo Gunea. Si tenéis alguna pregunta. Pare bat galdera, oraingoz jaso duzue talde edo erakunde zehatzen onarpenik edo parte hartuko dutenaren baieztapenik? 40 elkarteak eta daude Gunean, eta beraiek eta parte hartuko dute. Zeintzuk dira, batzuk esatearren, olai nagusienak edo... Plaza Andreok, Kasmube, Dandai, asko dira, 40 dira, eta bidez-bide, Eta bendutik aurrea, ondorio horiek jaso eta gero, ze bilbide ikuste diozute, edo zein da asmoa hortik aurrera? Gunearekin jarraitzea, parte hartzeko eta espazio horri edukia emateko, eta aurten 2 lerro edo 2 gai aztertuko dira, eta prozesua balioesten den momentuan eta denon artean erabakiko da bere jarraipena nolako izango den. Baina importantena da markoa, parte hartzeko marko hori definituta gelditzea eta denon artean onartzea. Euskaraz aipatu duzu emakumeak gizonezkoak. Emakumezkoak bakarrik edo gizonezkoak ere? Berez Gunea sortzen da emakume mugimendu feminista eta emakume elkarten mugimendua eta erakunden arteko solasteko gunea bezala, eta horrela jarraituko du, baina dudarik gabe emakumeen eta gizonen arteko berdintasuneko politikarako eztabaidatzeko.
Eskerrik asko.